A ver, pues Zapaburu para mí es pues, un lugar de encuentro, un lugar de calma, de tranquilidad, un espacio pues, muy bonito donde tener experiencias y donde crecer, aprender y compartir. Bueno, niretzat Zapaburu da heziketa eremu bat. Guretzako Zapaburu konfiantzazko espazio bat da, umeentzako espazio bat da, baina guri konfidantza ematen diguna umea hemen lagatzeko. Bueno, Zapaburu da hezkuntza proiektu bat, hezkuntza aktiboan oinarritzen da. 2015ean hasi zen, 2-6 urteko umeak elkartzen dira hemen, eta hasieran 3 gazte ginen, 6 familiakin, eta gaur egun Donostian gaude. Ja 15ekin gaude. Zapaburu for me is an extension of a living room at home, at our home. It has certainly become a second home for us and a big part of our family now. Also something I don't need to worry about is it has become some normal way of raising our child, and I feel very comfortable. So it is an important part in our family now. Niretzako Zapaburu izan da amets lortu bat. Ze duela ja 4 urte bizia daukala Zapaburu, eta hasiera batean neukan desio hori non hezkuntza espazio mota ezberdin bat eskaini familiei. Orduan niretzako izan da Zapaburu hortzaharraren beste kolore bat eskaintzea. Gainera Zapabururen filosofiarekin bat nator, zen ere ikuspegia bada Zapaburu bezala pertsona bakoitzaren erritmokiko errespetua. Sinisten dut umearen izaera, autoestima eta baloreak lehenengo 6 urtetan sendotzen direla. Ni bezala Zapaburu espazio dinamikoa da, bizia duena, aktiboa, eta horrek asko konektatzen da. Baita ere sinisten dut ikaskuntzak barrutikan kanpora doazela, ez? Jaiotzen garela, pertsona bat jaiotzen dela, bere berezko abileziekin, berezko gaitasunekin, eta Zapaburu eskaintzen diena umei da abilezi horiek edo gaitasun horiek garatzeko espazio bat. Para mí, Zapaburu son esos primeros brazos que acogen al niño una vez que sale por primera vez de su casa. El niño se despega de lo único que conoce, su mundo, que es su casa, sus padres, su gente de apego, y sale a la sociedad. Y Zapaburu es ese sitio de transición que le permite hacer al niño ese paso de forma más amable. Niretzat Zapaburu da neralaba egoteko leku seguro. Eta garrantzia ematen diot bertan bera gustora egotea eta errespetatu izatea. Eta niretzako Zapaburu hori da. Haurrari begiratzen diote begirada berezi batekin eta gehien bat haurrak daukala garrantzia. Para mí Zapaburu ofrece un espacio donde los niños son protagonistas de su día, donde pueden opinar, elegir, intervenir y crear su propio día a día. Zapaburu oinarritzen da bereziki haurrak bere ikaskuntza prozesua egitea, eta guretzat garrantzitsuena da umea protagonista izatea bere ikaskuntzaz eta bere prozesuan. Horretarako eskaintzen ditugu giro ezberdinak, giro prestatu ezberdinak, eta bakoitzak aukera dezake non egon daiteken eta zer egin. Hori guretzat oso garrantzitsua da, zenbaten dira aukera bere barnearekin konektatzeko eta jakiteko zer da nahi dutena eta zer da behar dutena. Bueno, pues Zapaburu para mí se convirtió en un sueño hecho realidad, ¿no? Porque, bueno, pues cuando tuve a ella, pues, ¿no? Estaba buscando algo, ¿no? Un tipo de educación diferente y, bueno, cuando se presentó el proyecto
pues para mí fue como, ¿no? De repente algo que me apetecía, en lo que me apetecía involucrarme y bueno, pues eso, un pequeño sueño hecho realidad. Zapaburuk duen beste filosofietako bat nirekin badatorrena da naturaren errespetua eta behaketa, ez? Prozesu naturalen behaketa. Niretzako edo familia bat da Zapaburu, ze bai umeengandik, familiengandik eta kidengatik asko jasotzen dut eta ikasi baita ere, ez? Orduan harremana oso estua dugu, harmonikoa, eta sortu dugun harremana niri betetzen da. Guzti honengatik beti esaten dut, Zapaburu niretzako ez dala lan bat. Goizetan etortzeko nagoenean enijoa lanera Zapaburura, baizik eta umeekin goiza pasatzera eta nirekidekin goiza pasatzera. Ze bertan hazi naiz, Zapaburu jaiozenetik hazi naiz, eta ilusioz nator goizak pasatzera ez.